deigarria da grafikoki pare bat gauza. Bata, elkarrizketak ez dutela hola marrarik eta bar. Eta nahi, irakurle bestela askotan iruditzen zaitu hori egiten duten idazleak, egiten dutela gauzak zailago egitearren edo arrazoi berezirik gabe. Eta aldiz zure liburuan iruditu zait oso pertinentea zala horrela izatea. Ez dakizuk zeure buruan garbi ikusi zenuen hasieratik horrela izan bertzuela, zergatik? Bai, bueno, esango izun dira nahia obsesionatuta dagoela horrekin. Hau da, elkarrizketek ez daukatela gidoirik eta zergatik eta ez du ulertzen. Eta hasieratik horrela planteatu nuen, azkenan eromenetik kontatu nahi nuelako eta horrek ematen duelako batzutan sensazio bat, ez dakizu elkarrizketa bat den, pensamendu bat den, orduan zurrunbilo hortan sartzen zaitu eta horregatik aukeratu nuen horrela egitea, baina egia esan hori hasieratik lehenengo bertsioan ez, zuk aipatu duzun bertsio hartan ez, baina hau idazten hasi nintzenean oso argi neukan hori horrela egin nuela. Eta zure amaren aldekoa da? Nire aitaren aldekoa. Esate baterako hau irakurri eta gero edo familian, lasaitasunez hartu dute, zer normalen gauza hauek izatu dira isilen ematen direnak, intentatzen eta ez? Bai. Eta orduan, ateratze honek, erraztu egiten du gauza, ez? Edo liberatzen du. Ja. Hasiera batean, ni honekin hasi nintzen horregatik zen. Bazegolako hor zeo zer eta inorketzuelako ezer aipatzen horri buruz. Eta orduan zan eta zer gertatu zen eta inorketzekien eta abar, eta nik uste familian oso presente egon den zerbait dela, eta inorkeztu horri buruz ez hitzegin, ez galdetu, ez, hortzegoen eta punto. Eta orduan, bai egia dela, ni hainbat personekin hitz egiten saiatu nintzela, batzuk gustu handiz hitz egin didatela, zekitenaren, nik uste zekitenak bakarrik kontatuta, noski, beste batzuk ez dute hitz egin nahi izan, horri buruz, hori ere. Eta azkenean, guk gertukoek ezagutzen ez genuen emakume batek, nire Birramonaren lehengusina zen emakume batek, kasualitatez aurkitu nuen emakume batek kontatu zidan benetako historia, ez? Ez dut esango zer, noski, baina orduan nik uste, bazegoela beharra baita ere horri buruz hitz egiteko, eta nik askotan niri tokatu zait egitea, ezta? Eta nik uste, azkenean gertuko belaunaldiei askoz ere gogorragoa egiten zaiela. Nire Birramonaren 2 seme-alaba oraindik bizirik daude, eta, ni saiatu naiz hitz egiten, batek ez du, aipatu ere egin nahi, eta, orduan, hori. Bai, familian nik uste eskertu dela, eta batez ere rekonozimendu bat egitea ere bai, isilpean egon den persona horri oso garrantzitsua izan dela. Bai.